Kaixo gustoi eta ongi etorri. Gaurkoan, gai potolo bezain garrantzitsu bat dakarkizuet. Ikusiko dugu nola komunitate agroekologiko batek aurre egin zion benetako hondamendi klimatiko bati. Mintegi tekniko batean ateratako ikasgaiak aztertuko ditugu, eta beno, klima larrialdi baten bihotz-bihotzean sartuko gara, erresilientzia nola eraikiten den ulertzeko. Hasteko, esaldi honekin geratzea nahi nuke. Elena Zifrerena da, nekazaritza ekologikoaren Espainiako elkartekoa. Hitz hauek, bere horretan, oso modu gordinean erakusten digute istorio honek duen dimentsio pertsonala. Ez gara datu hotzezari, bizipen sakonez baizik. Bale, guatzen arira. Lehenengo eta behin, hondamendiak personagen izan zuen eragina ulertu behar dugu. Valentziako erkidegoa astindu zuen dana uholde katastrofikoaren berehalako inpaktuan txarriko dugu arreta. Eta datu hau, ez da zenbaki hotz bat, Pentsa, CAE-eko egoitza bera 0 gunean zegoen, Katarrojan. Eta han lan egiten zuten 10 pertsonetatik 7 zuzenean jasal zuten ugoldea, beren etxeak, beren bizitzak dena hankaz gora. Imaginate une batez, kalte fisikoetatik harago zer geratzen den, trauma. Helenak bera kontatzen zuen nola erreskate helikopteroen soinua, etengabea zen, izugarria. Eta pensa, gaur egun ere, antzeko soinu batek antzitatea pizten die. Hondamendia ez da aurra joaten denean amaitzen, indondik inora ere. Baina, eta hemen dator istorioaren alde argitsua, kaosaren erdian, komunitateak sekulako erantzuna eman zuen. Ikus dezagun nola sortu zen Kultibein Solidaritat kanpaina, elkartasun olatu izugarri bat martxan jarriz. Begira, zenbaki hau, 30.000 euro. Ez da txantxa, Ez datu osotik etorritako dirutza. Horrek erakusten du jendeak elkartzaintzeko duen indarra, eta komunitateak nola erantzuten duen egoera larrietan. Eta ez zen dirua bakarrik izan, noski. Begira, 50.000 kilo janari. Baina ez edozer janari, Janari fresko eta osasuntzua, dena galdu zuten familiei zuzenen emateko gehien behar zuten momentuan. Eta laguntza hori, nora joan zen? Ona, familia nekazaritzako 23 proiektu txiki eta agroekologikori, zuzenean, beren bizibideak, beren baserriak, utzetik berrera ikitzen laguntzeko. Eta elkartasuna, 1000 modutan iritsi zen, hori da politena. Ezen laguntza tipikoa izan. Sevilan jazz kontzertu bat antolatu zuten, Valentziako auzoetan artistek postalak saldutza zituzten, jendeak irudimeina bota zion laguntzeko. Eta hemen, kontuz, kanpainaren gako nagusietako bat dator. Nola banatu zuten laguntza? Bada, burokrazia alde batera utzi eta ekoizleen arteko konfiantzan oinarritu ziren. Zer esan nahi du horrek? Laguntza askoz azkarrago eta modu gizatiarragoan iritsi zela behar zuenaren gana. Orain arte, erantzuna ikusi dugu. Baina komunitateak ez zen hor geratu, ez. Erantzunetik hausnarketara pasatu ziren. Zer ikasi dugu honetatik guztitik, galdetu zioten beren buruari, eta horretarako mintegi tekniko bat antolatu zuten. Eta mai gainean jarri zuten galdera, simplea bezain sakona zen. Nola prestatuko gara urrengorako? Nola egin dezakegu hobeto etorkizunean antzeko zerbait gertatzen bada? Eta ez zen edonolako bilera izan, Oso ondo antolatu zuten, 3 taldetan banatu ziren, administrazioko jendea, gizarte zibilekoak, eta nola ez, ekoizleak. Bakoitzak bere ikuspuntutik aztertu zituen beharrak, gero guztia bateratu eta ikuspegi orokor bat eraikitzeko. Eta orain dator interesgarriena. Tailerretik atera zen ondorio nagusia eta egia zan inor espero ez zuena. Talde guztietan ideia bat errepikatu zen etengabe. Noski, denok pentsaditzakegu gauzez hitz egin zuten, diru laguntzak, makinak konpontzea, ura lortzea, logikoena, ezta? Larrialdi batean burura datoskizunen lehenengo gauzak dira. Baina ez zen hori izan ondorio nagusia. Eta hemen dago errebelazioa. 3 taldetan bata bestearen handik independente gehien errepikatu zen beharra hau izan zen. Babes emozionala, akonpainamendua. Bakarrik ez sentitzea, elkar sentitzea. Eta horrek, noski, erabat aldatzen du ikuspegia. Azken atal honetan, ikasgai nagusi horretan sakonduko dugu. Benetako komunitate resilientzia ez da materiala bakarrik, harremanetan oinarritzen da. Eta kontuz, hau ez zen ideia polit bat besterik izan,
Ekintza plan zehatz bat bihurtu zuten. Begira taula honi. Zehazten du nork zer egin behar duen, bai momentuan bertan, udaleek, voluntarioek, bai epe luzera, psikologoek, administrazioak. Oso landua dago. Eta azken finean dena lotuta dago. Gogoratu ne batez. Iritsi zen lehen laguntza esen ofiziala izan. Nekazariak izan ziren, beren traktoreekin lokatzak kentzen eta bideak zabaltzen. Hori da komunitatea. Hori da lehen defentsa lerroa. Beraz, azken gogoeta gisa, galdera ubusten dizuet airean. Eta horrengo larrialdirako eraiki behar dugun azpegitura garrantzitsuena ez bada hormigoizkoa, baizik eta gure arteko giza konekzioa. Pentsatzeko ematen du, ezta?